Emausko trapuketariak Nafarroko mankomunitateko gaikako bilketaz arduratzen dira eta berreskuratze lan horietan 2020an 11.000 tona hondakin baino gehiago hartu zituzten bere gain. Ahal den neurrian horiek birziklatzen eta berrerabiltzen saiatzen dira. Eta batzutan hondakinen artean balio historikoa, kulturala edo artistikoa duten aurkikuntzak egiten dituzte. Hori da San Nikolaseko eta Takonerako ateei dagozkien bi erabilera giltzen kasua. Bi portale horiek beste 4 sarrera monumentalekin batera hiriaren perimetro gotortua ixten zuten 20. mendearen hasieran deseraiki zituzten urte batzuk geroago beste toki batzuetan jartzeko. Atzo eguerdian Marta Lakueba Armendariz eta Jose Mari García Breso Emausko trapuketarien zuzendari eta koordinazio orokorreko lantaldeko kidek lantalde horretako kide Amaia Olaberri Malok eta Alba García entitateko bilketa berexien arduradunak hiriari giltzak itzuli nahi izan dizkiote, udaletxean egindako harrera ekitaldian. Maia alkatea buru izan delarik. Udalbatzako beste kide batzuek parte hartu dute ekitaldian eta Felix Segura, Nafarroko Errege Artxibo Nagusiko zuzendaria eta Susana Irigarai, Nafarroko Gobernuko Museoetako Zerbitzuko zuzendari ere izan dira bertan. Nafarroko Emausko trapuketarien talde batek aurkitu zituen giltzak etxe batean egindako bilketa batean, eta hondakinak banatzerakoan hor zeudela atzeman zuten. Bata San Nikolasekoa ireki zuen portalaren izena grabatua zuen brontzezko giltzatako bati lotuta dago. Bestea egur eta sokazko giltzatako batean sartuta dago eta Takonerako portale zarrarekin lotzen duen leyenda bat dauka paper batean itsasita. Trapuketariak Nafarroko Errege Artxibo Nagusiko eta Nafarroko Museo Etnografikoko zuzendariekin harremanetan jarri ziren eta hasierako azterketaren ondoren, Iruñerako balio handiko 2 pieza bakar eta original zirela egiaztatu zuten. Garrantzia ikusita aurkikuntzaren berri eman zioten Iruñeko udalari giltzak eskuratu zitzan zaindu eta konserbatzeko. Iruñeko udalak ekitaldi honen bidez Emausko trapuketariek egunero hondakina biltzen egiten duten lan goraipagarriari balio emana izan dio, bai eta ingurumena babesteko egiten duten kontzientziazio lanari ere, altzari eta ondasunen berrerabilpenaren alde apustu eginez, eta kasu honetan bezala baita gure ondarea kontserbatzeko egiten duten lanari ere.